Kaixo, jakinerako prestatu dudan azkenengo artikulua, kultura bat basamortuari izenburua daukana. Hasi ginen pixka bat horri buruz gogoetatzen iaz, Udako Euskal Unibertsitateak antolatu zuen globalizazioaren ondorenaz eta egokitzapen aroaz ikastaroan. Eta bertan, proposatu nahi izan nuen gogoeta bide bat, trantsizio ekosozialaren eremuan kulturatik egin daiteken ekarpenaren inguruan. Askotan, susmoa baitut edo baitugu, nolabait badela arlo bat geratzen dena oso lotua txosten zientifikoeri edo arrazoiketa ekonomiko sakonei, baina aldaketa kulturalaren eremua bigarren plano batean geratzen dela. Orduan, pixka bat hori ere euskal kulturara ekartzeko eta Euskal Herritik pentsatzeko ariketa bat dago artikuluan. Nolabait Jon Urzelaik proposatu zuen kultura eta basamortua artikuluari heldu diot eta pixkat bide horretatik ekarpentxo bat egin nahi izan dut. Eta hori, gai nagusia da, pixkat aldaketa kulturalak eta aldaketa sozialak nola egikaritzen diren, eta hori nola baliatu dezakegun krisi ekosozialaren testu inguru honetan euskaratik eta euskal kulturatik.